Ator mutiletxera, gaztainak ximela jatera. Aber, launak, hemen txai naiz, gabonetako kantakin, bakit 8 bat hilabete gehatzen diala gabonak iristeko, baina jendia astea, polborea saltzen nola supermerkatuan, zera, iraian ebai. Orduan nizeatik ez. Ezet, launak, gure gaurko gonbidatuak gaztainakin datoz, eta nola ez, gue gaztain artian ibiliko. Bueno, lagunak eta bikote, azteko eta behin, haupa Arkaitz eta haupa Intzane, ongetorri zer moduz? Ondo, hementxe ondo. Bueno, zer garrantzitsu izan den kastaina guetzako, Euskal Herrian, eta galtzen nahi zaigu, ezta? Bai, penaz bai. Penaz bai. Ze, indezue inkerketan bat ola nahiko potentia, eta gainea laguntza dazkazu hau den aurre eramateko, ezta? Bai, pixkat, lehen urten jaso genuen barendiaren beka, eta horren arira urte baten zehar lortu deu garatzea gai guzti hau, pixkat baloratu ze garrantzi ukizun, da ze gaur egungo egoera zein den. Ados, bueno, hau dena garatuko deu, eta zukalden zemuz moldatzen zeate? Bueno, moldatzen. Bueno, gain gaztainik ez dakau, gaztainan sasoian ez gaude, baina gaztainan irinak hau, krep batzu ingo ditugu irin horrekin, eta gau betetzeko, eta hoi lagungarri, eta aldi berian, Euskal Herriko gaztainan historia zautuko dugu zuen eskotik. Ados? Ados. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz pausu gozo hau nola ingo deun, bale? Azteko eta behin izan deu gaztaini irina erabiliko deula, eta izangoa krepakiteko. Eta izangoa bestetan itean bezala, bakarkan irina gaztainan erabiliko deula, hemen txedakaula. Ingo deuna da, azukre, esne, olio, arrautz eta irina sartu potontzi baten, ondo birrindu, eta hoi, reposo pixkat ondo etortzen zaio, gero krepak ondo iteko. Hemen dakau, gurin pixkat, emango deu sarteian azpin, eta krepak ingo ditugu, eta geho, hoi betetzeko, ingo deu konpotatxo bat zagarrana. Zagarran konpota iteko, ingo deuna da, estilla zutan jarri, zutan da gaunien estilla pixka murrizten utziko dugu, bakizu estilla, ia dan azukre da, baina ur pixkate bai eukitzeu. Utziko dugu pixka murrizten, pixka karamelizatzen, eta zeituan sartuko dugu zagarra zuritu eta laukitxotan inda. Bertan botako dugu, goxatzen utziko dugu, limoia saltxo bat bai botako dugu, eta hoi goxatzen hastean horregura botako, eta hoi juten hasten danean, bertara botako dugu, bai hiltzia, bai kanela, beste ur pixkat, goxatzen jarraitzeko eta beste zapore guzti horiek barrun sartzeko, eta gio, iain da honean, jungo gea gurin daditua gotatzen. Eta krematzen jungo gea, eta bukaran ingo jauna da, intxaurra, zatituko deu, lapiko tene bai tostatuko deu, eta horrei gehituko jau. Eta hori izango da gure krepan betegarria, bale? Intxaur, zagarrakin inda, eta gaztainan irinakin. Euskal Herriko bat tope, ez da? Hoi itxura. Ondo. Eta, bueno, hau laguntzeko, ingo deuna da krema inglesa bat, natillas batzuk, edo olako zerbait, eta asuntua da, hemen dakaula esnia, esne gaina, azukre, vainilla adarra eta arrautzak. Esnek eta esne gaina jarriko dugu vainillakin infusionatzen. Ja, sabore hartu dunean, ingo duna beste aldetik, 3 gorringuak azukreakin naztu, gero ingo duna esne pixka eta azukre eta gorringo eta bota, dena harrapatu, berriro bota ontzira, eta kontuz ibiliko berko beha, zehatikan, hoi, irekiten hasten bada, moztu itea. Orduan, iristen denean, potoltzen hasten denean, ateako deu, jarraituko deu nastutzen ostutzeko, eta hoi geho, plateran gainiteotako deu, eta menta osto pare bat, usaintxu eta berde pixka deukitzeko plateran. Ados? Ados. Bueno, hau esan da lanian jarriko gea. Eta, bueno, zen ezurikutiko ditu zaharrak? Etzek? Hau, zure kontu, zuri gailuakin hobeto? Bai. Venga, zuri da gailua, dio kendu jo bihotza, eta lauki txikitan ingoek, bale? Eta zur natila prespatzen jungo zea, bale? Baina zalea nahiz. Bai, zalea zea, ze ona. Guatu barko jaztu, pausoz pauso, baina... Bale, zula zai, esan detena, hemen gorringok azukrekin, hemen zuringo botatzea dituzu, eta azala botatzeko hor dakazu. Eta bestalde, vainilla ingo deuna da erditik iriki. Samilak eta biti, asilak eta pixkatatea, bertara bota, eta hori irekiten jarriko dugu, bale? Venga, urratuko izut hemen osagaiak.
Eta hau, zuen kontu. Zuringoa gero gordeko ditugu. Merenge bat iteko oseoz. Bale, eta nik gotena krepan masa martxan jarri. Kontatu diguzu, ze garrantzitsua izan den gaztaina gure kulturan, ezta? Emateu ia galduta dakau, ezta? Bai. Gabonetan ikuste dut anbolinan hor bastar batzutan erretzen, baino etxetan da ohitura galdu indegu, ezta? Eta gero eta bastar gutxigotan. Eta gero eta bastar gutxigotan, guantxa aiai, eta garesti jo. Eta txarra dokatatzen jare. Eta eskazak eta gainera kanpoko gaztaina, ezta? Bai. Nekatxiz lamar. Bueno, kontatu zazue ze ikertu ezuen eta ze topatu ezuen. 11 gauza ezberdin. Bai, Gauza asko ikertu diteu, Euskal Gizarteko arlo desberdinak eta elkarlotuta daudenak azkenen, ezta? Osea, ikertu deu alde batetikan, nola eskuratzean nola eskuratzean arbol bat dalako, eta, Zuaizka bada, injertatua da, ezta? Oida, nola injertatzen dan, nola lortzen dan, nola hitzaio. Azitik nola lortzen dan, azkenen gu saiatu gana aldarrikatzen izan da gaztainondoaren kultura. Gaztainondoaren kultura ez dela fruitua jaten eta nola jaten, ez dela gastronomia bakarrik nola bete esateko, ez da? Ez dakileko esogokia da nago esateko, baina... Ondo, hemen gastronomia haude, baina honea iristeko, lehen sektorea lan handiak iteizkik eta gauza asko pasaberria honea iristeako, ez da? Orduan, pixkat, Panimako jot, lasai. Fruitua lortzeko prozesu guztioi landu nahi izan dugu, azkenen kultura, jako horrek ondo askotan esatzen bezala, eta beti hau esaten dut, jako horrek ondo esatu kultura datorra de kultibare, lurra lantzetik. Ona. Azkenen gaztaina lortzeko gaztainondoa zaindu behar da, eta gaztainondoa zaintzeko prozesu ikertzen eta aztertzen saiatu dugu. Alde batetik gare baten nola itezan, eta bestaldetik gaur egun galdudan arren, vestigio batzuk, urrats batzuk... Nola gelditu dian, ez da? Nola gelditu dien gizartean. Eta bai, zuk esan duzun bezala da, eta harritu inau, esatea, jendeak orokorren ez dakit gaztainondoa txertatu inberdala. Nik segiz, porque sagaztiaz eska, eta gustatzen zaitek historia. Eta betu, kontatuko izuet, bai, Leonitzan zaun Leonen la ruta del Tejo. Eta itea ruta bat, barkizton, Tejo da Agina. Eta aginan ruta bada eundoko agina handia dela, eta han bertan eba dezoden kiston gaztainonduak. Igual guantala, 200 urteko gaztainonduak. Eta ikustezan gaztainonduak olako potoluak, eta ikustezan nola zeon injertu egin da, nola zekan marka guztia eta dana, eta gila zan, gustatzen eskirtolako historiak. Eta, kontatu pixkat horri ikertzen, zer... Noiztikan iritsia, noiz iritsia, porque hori gaztainondua ez da bertako frutu bat, ez da, edo bai? Hoi, guk, gure bibliografiatik eta harakatzen, pixkat eskurritu egon izan da, mito badala. Mito badala, Hoi, asko zabaldu ala, erromatarrak eta ekarritako arbola badala, baina, badaude... Baina, zeon hemen zerbait. Bai, badaude arrastro poliniko. Azterketa poliniko bada, azkenen... Nastiko? Polena loreak botatzen duen lurren gehatzen da. Bai. Eta juten da, arkeologian ezurrak eta gehatzen dien bezala, lurran azpin gehatzen juten da. Kapak sortzen zaizkiolako. Azkenen, gero indusketatan, arkeologian ezurra bilatzen bezala, polenak eta aztarra topatu daitezke. Eta orduan, polen horrekin, aztertu daiteke garai jakin hortan, estrakto hortan, lur hortan, da hon zeon landareria. Eta orduan, azkeneko urtetako ikerketak, ez hain azkeneko urte, baina azkeneko ikerketak adierazten dutena da Iberiar penintsulan eta batez ere Euskal Herria eta Galizia dauden inguru hortan gaztaina oso landare ohikoa zala. Erromatarrak etorri aurretik behintzat. Egia da, eta hor, nahi gustatzea asko puntualizatzea, zuk esan duzu gaztainondoa txertatu behar dela eta hoi, azkenen erromatarrak ekarri zuten jakintza guztion. Vale. Arbola igual emenzion. intzuten profesionalizatu, txertatu, eta ja, etekin gehiago ateara. Etekin bai, oida. Vale. Hau, lauki txikitan. Dado txikitan. Bai, eta zuna bazu, Igual hau... bai, behitu, hau irekitzen duen bitartean, hemen utziko du pixkala zela eta lagundu jozu beha izagarra txikitzen, nabazu. Vale, oso ondo. Hau la ondo da, o txikigoa? Oso ondo, horrela ezin hobe. Eta zuek zertzeate, antropologuak edo zertzeate zehazki hau dena ikertzeko? Antropologa ni naiz, lizentziatu berria gaina. Vale, zorionak. Nik inun Galizian Lugon, eta asko gustatzen dago esatea, ze gaztainak lotura berezia honengati dauket. Ingenieritza
doble grado bat, forestal da agrikolas, nekazaritza eta baso zaintza. Eta pixkat, pixkat igual galdera aurreatzea da, baina gaia pixkat sortu zen hemendik ikusita nik hemen beti entzunde gaztaina asko, eta gero Galizia jo nitzenez, hemen desagertuta, edo beti zen gaztaina hemen ez dauke etorkizunik, eta Galizia jo da ikusi nun Galizin gaztainakin sektore oso bada, hola. Bai, Orduan... Han ez du egaldu, gu galdu deun bezain beste. Eta han jaten dan gaztainan gehiengoa hemengoa da, oiangoa da, eta esportatu iten dute gaina. Orduan pixka de baita, esan, han iten balin baue, Galizia eta Euskal Herria oso antzeko balin badie, bi asko iten dulako, menditsua dalako, zeatiken hemen ezin dugu egin. Eta esan behar da bai, Galizien behaien kulturan parte sentitzen duen zehoze dela, eta behaien ospakizunetan nahiko presentzia hartzen dula goendikan, eta hori oso interesgarria zan konparaketa hori egitea, ez da han zeba bai eta hemen zeba ez. Eta guri zergatik, zeba hori nondikan atezu, ze gertatu, intxaurra etorri zen eta besti zapalduzun, edo... Galdera da, ze ez da gertatu. Ze ez da gertatu, mekatzu lama. Bota, hasi botatzen, gertatu dian gauza guztik, a ber. Askotan, gaztainondaren galera edo hitzeiten danen, oinarritzat hartzen da gaitz bat bi gaitz dauzke, bat ipurditi sartzen zaiona, oinbeltza edo tinte izen hauna, eta gero dago beste bat txankroa dana da azaleko gaitz bat. Eta bi hoien artean arbola hiltzen dute. Askotan esaten dena bai, gaitz horiek etorri zien eta hilintzu jutuzten. Ja, hori zera, esate buena matzakin filosera gertatu zan bezala, antzeko zerbait? Bai, antzeko zerbait. Eta azkenen fokua hor jartzen da, esaten da. Hauek azaldu zienen, gaztainondoa desagertzen hasi zen. Guk ikerketan zehar aztertu deuna eta saiatu geana frogatzen, eta ondoriotako bat izan da azkenen, hoi oso ondorio redukzionista dela. Gaztainondoaren galera ulertzeko faktore handigo kartu behar dela kontun, eta faktoreotako bat, nik uste garrantzitsunetako bat azken dela soziokulturala. Eta dela, gizarteak bere elikadura aldaketa bat, ez, barkatu. Elikadura oiturak aldatu zitun. Igual hartua etorri zen, o babarruna, eta ja hartu zuen hartua negu guztiako, ez dakize, o oso jakin oso ni baino beto, ni inventatzen nahi nauk, Piskatoi da. Leheneko bausuko egiten zian. Piskatoi izan zen, hartua askoz lehenago etorri zen, baina azkenen 50. hamarkada buelta horta, 1950. hamarkadan, gizartea industrializatu intzan, orduan erosteko almena hundiu gazteukenez, gaztaina pobrena izan da beti, eta garai hortan pobrek galdu zuten beharroide baita azkenen. Gaztaina benetan galdu da, ez arbola galdu delako, baizik da, jateko ohitura galdu delako, eta jateko ohitura galdu da, presioa geistea, bestia itea, eta zaintzeko ohitura galdu da. Eta azkenen gaztaina zan, elikagai bat, irautuzula pila bat denbora. Da, negu guztiako jana ematen zigula, ez da? Eta azkenen, guelkartu ginen, gaztainan bueltan ibiltzean ikerlari batekin de bai, eta beak esatezun, frigorifikoa iritsi zanen, gaztainak indarra galduztula. Eta hor dago pixkat alde batetik anislatuta. Frigorifikoakin denbora gehiago irautonez beste elikagai batzuk. Ba, igual txoixuak eta ja gehiago gordetzen zituen, ez dakizen beste gauza gehiago, eta ja orduan gaztaina etzan hain beste behar negua pasatzeko. Eta bero da pixkat metafora da, ez da? Gizarte industrialakin eta aurrerapen teknologikokin de baita, nola gaztainak indarra galtzeun eta garrantzia, eta beharrezkotasuna. Jende humilenan. Eta hau dana, zenba demoran ikertu eso? Non nondik noa ibilizate ikertzen? Zenbat artxibotan, lekutan, nondik noa osekuntziate? Baserri sarreta eta hangui galdeo, nola ibilizate? Mugatu inbar izan geha, eh? Bai, akaitzek hasian esan duen bezala, urtebeteko beka bada, eta urtebeten eman behizu bekak, oinarri teoriko bat osatzeko, gero de baita metodologia bat, gero lambda lan egiteko ere baita, eta horrek denbora eskatzeu, eta gero azkenen de baita idazketa prozesu egiteko. Txukun idatzita entregatu behar da. Organizatuta. Nik horrela egiko nun. Ikertu baita, bilatu zuaitzak, baina hortik aurrea. Ideiak Aitzane, lagundu. Antropologa gehien bezala, gehien aportatuten nik uste, Bai, Eta, saiatu gehan mugatzen, gure bekada eskualdeen mailan, Tolosalde mailan, eta batez de bertan ibili geha. Tolosalde mailan ibili geha, baina bai Tolosaldetik atea gehala pixkat gauz batzuk Tolosalden ezintzielako aurkitu. Adibidez, Orozkoa junginen, antzeuden kirikinoesik ezautzea, kirikinoesik die eraikuntza, arrizko eraikuntza handi batzuk, gaztainak beraien morkotxakin
arantzadun Bai, gordetzen zituen lekua gordetzen edo. zituen, da ne guztia aguantatzen zuen, gara bateko frigorifiko, nola esateko, gaztaina aguantatzeko, eta holako eskualdetik kanpoa zeuden gauzaide, saiatu gea bere lekua ematen ikerketan zehar, gaztainaren kultura hori ikertzeko eta testu inguru sortzeko oso garrantzitsu eritu zeigolako Euskal Herri mailako Dudik gabe. gauz esanguratsunak biltzea. Eta hau nun topatuko genuen gehiago? Nitxasertzan, basuan, mendian, zulotan, nun landatzezan gehiena? O altzan lekun bakoitzak? Zagaztiak inalaite zan bentsat, ez da, nun zagaztiak, eta iparrea beira, egoa beira, eta bat ezatzen din baserri batek, terrenuak aken lekuan landatzezan hau. Eta lauan ez, porque lauan beste gauzatzuk iten ditu, orduan maldetan landatzezian, ez da? Gaztainak debaita funtzio jaukidu azkenen, gaztainondua landatzetan batez ere herri lurretan. Pribatuak normalen erabiltzen ziren, Laneako, benetan larretako, dirua edo. ematezun gauzetako, hartoa, sagarra, Zerealak. gauz batzutan, zerealak. Nik hori, bai, adibidez hori, Leonen ikusi nun leku hortan, zan baso bat, zuaitza, zulome lekuak, Bai. eta zeudenan sartuta, eta zian, ba hori, Herri lurra. montes komunales, Montes egiten dioan komunales, hori, bai. hori da. Hora, gero, Hori da. egiten zuen, egiten ditulare, bai, ba hori, suertes fogerales, eta ez Bai, dakize, eta hori da. gauza horietan akiteko, ez da? Bai. Gero dezeu aipatu, baina galera de baita daka influentzia herri lurran galerak. Herri lurran galerakin eta Da pribatuz izanian eta Pribatu bar. zitatu zanen, pinua edo bestelako, bueno, arbolak, ba, industrialetikan produktibok dianak, ba, bueno. Bai, biharra lekuan zeona edo... kontzian. Bueno, bikote, hemen txe, hau, infusionatzen dakau, geho gueltan ningo deun atilatxua, zagarra hemen dakau murrizten, eta bitartean erreportai bat ikustea jungo gea. Ados? Bas Culinary Centerrea jungo gea, eta bueno, han beti ikasten gaude. Guazen bertara, ikastea. Kaixo, Joseba, eguardion, ni Maiane naiz eta gaur Donostira etorri zara Basque Culinary Center ezagutzera. Ongi etorri. Ni Basque Culinary Centerren nago zientzia gastronomikoak eta sukaldaritza arteak ikasten. Eta hemen sartu nintzen, azkenean txikitatik amonakin hasi nintzen sukaldatzen beti larun batero, eta erabaki nun sukaldaritza ikasi nahi nula. Basque Culinary Center aukeratu nun zeren azkenean beti entzun nadakan oberena zala ikasketa hau ekiteko eta etxe ondoan dakadarako. Eta gaurkoan egin behar dugun errezeta labina gaztatarta da. Azkenean niri asko gustatzen zaigu gozogintza eta hau etxean egiten dudan errezeta bat da, beti egiten dudana eta familiako asko gustatzen zaiena. Gure errezetakin hasteko, lehenengo arrautzak azukrekin nastuko ditugu, alde batetikan, eta gero beste aldetikan, bi gaztak, diela krema gazta eta mascarpone, eta natakin. Gaztatarta variante asko daude gaur egun, gaur egingo deguna Euskal Herrian ezagunena da, baina adibidez, Estatu Batuetan honen oso antzeko bat egiten da, behan gaieta mantekillakin nastuta jartzen zaiona, gero beste bat, Japonian egiten da, hau esponjosoagoa da, bizkotxo erako bat, eta gero, bai, Estatu Batuetan egiten da, bertsio hotza, dala gazta natakin, eta gero gelatina jartzen zaio, basian gaieta mantekillakin, eta goian mermelada. Nik uste dut, labina gaztatarta azkenean dela Amerikako cheesecakea ezagutzen dugun bezalaren bertsio bat, baina euskalduna, eta guria. Azkenean nire ustez gakoa da oso krematxua dela, eta zapore aldetikan oso tarta orekatua dela. Egia esan ez naiz berezik oso gozozalea, baina gerozta gehiago azkenean, nola unibertsitatean gauzak probatzea iti guten taula, gerozta gehiago gustatzen zaizkit. Ni nire etorkizunean ikusten naiz gehien bat dendatxo bat irikitzen postrena edola, edo bestela restaurante batean, baina postre natalean, pasteleriakin. Nik nahiago dut gozogintza tradizionala, azkenean gehiena praktikatzen dudana delako, baina asko interesatzen zait eta urte hauetan zehar gogo asko ditut ikasteko abanguardiako sukaldaritza, gozo sukaldaritza. Gero, bi gauzak nahastu eta irina bota. Kasu honetan gari irina da, baina jakin dezazuen ere alde zutela egin gluten gabeko bertsio bat, eta bakarra aldatu behar dezutena irina da, botatzen dezute nahi dezutena arroz irina edo arto irina, nahi dezutena. Eta pikorrak ekiditzeko, etzen dugu irina, eta listo. Eta orain berriz danan hasten dugu, eta ja izango genuen, bera sartzeko prest.
Bueno, eta 50 minutu ondoren, hemen dugu emaitza, Labinako gaztatarta zoragarria. Eta, bueno, hurrengora arte, agur! Aupa Maiane eta aupa gaztatartak, amase gauza honak dian, Jope, egia esan, hori gaztain batzukin onduan, bai, digote. Buah, eske gaztatartak dia gainea esatezuna. Labinakoa, ona, bestia, ona, filada, osea, gazta freskoana, ona, esketan ona dia, Ez dakit ni xagua bezala nahiz, da gazta salia naiz oso, eta gazta tarta asko gustatzeit. Eta hori da gaina, erresa, etxeniteko moukua, eta oso goxua, osea, zure animatu ditea, eta eskerrik asko. Bueno, gurean jarraituko dugu. Hementxe, sagarra murrizten nahi zaigu, guain botako dutena da, usai pixkaten bateko bai hiltzia eta bai kanela, urpixia botako berrio goxatzen juteko limoia enraiadura bat, eta gero gurina botatzen junez lasai. Hemen, irekin digu honek, ja, infusio egin dadakau, eta hemen ingo dugu guain, haintzanek, gure natilasak. Ingo zuna da, bertara botako zu, naztu ingo zu pixkat, dena ondo harrapatzeko, eta gero dana bertara bota. Ez dana bota, erdila bota, eta gero dena bota bertara, bale? Eta mantxo gongo gara, zu basuan, eta nabaritzezunean, esan dezu profesional zela, etxeko antzako, erakusten nahi ez, etxeko antzako. Azten nahi zenian moitzen, eta nabaritzetenian, ez nia beste textura bat hartzen nahi dala, ja atea ingo deu, eta jarraituko dugu moitzen. Zeratik jarraitzen badeu hemen. Ai, potoldu zait, eta mosture bai. Bale, Hoi peatzeizu. Bai, peatzeizu, bale. Bueno, hor lago izut, hoi zure kontu, eta gero ingo deuna da, ja, ateako deu, hemen, iragazkina, ontzila, eta ingo deuna da, gero ja iragatzi, eta hola, beti komeni da, iragaztia, arrautz izkina bat erori bada, eta ez dakize, eta gero bainilare, hor txegeatuko zaigu, bale? Venga, hoi zure kontu, eta zuk, akaitz, lagunduko jazu, intxaurra hau txikitu inbiarrituko tostatzeko sartaian. Txiki, labanakin, fin-finin, da bai. Hautzain gabe, ellakin irina, bale? Venga, ire kontu, eta hone kontu. Bueno, bikote, eta gaztainon duak, etzian bakarrik gaztaina lortzeko, ezta? Gauza gehiotakore erabiltzezian, ezta? Mira, guk gaizki esan da, deitu izan dio txerria. Osa, basoko txerria. Basoko txerria. Dana, bale, polita. Egurra, fruitua, gero ingurunea de baita, gaztainaiko azpik, eta animalintza, dena. Italiako ze ganagua doteko eta horrerreka ondonda bestia eta ose? Ganadu atzako, gero saskigintza dako erabiltzezan bere egurra. Gaur egun gandiken saski asko gaztainakin ikendien saski gutxi horiek, baina, bueno. Mitxa, nola ditzen zago beste hori? Zumitza. Zumitza, oidek. Eta zumitza bertatik ateatzeke bai, gaztainetikan? Bai. Gaztain gaztetikan, ez da? Gaztain gaztetiken, izan behar du, txertoan azpitiken ateadan adarretiken. Txertoan azpitik, osea, zuaitz naturaletik, ez da? Osea, ez txertatutakoa. Vale. Eta zen hor banekin, eske hon itzan nire bai ez dakit nuarben edo iten egun baten. Nuarben itezituzten. Bai, nuarben izan zan. Eta erakutsi zien nola behaien nola kudeatzen zuen, bai hori, gaztaino endo gazte horiek egiteko, eta 3 eta 4 urte bitarra, ez dakit, bueno, zuek kontatu goeto, nik burua kakagoete bai, zela gateta. Ez, bai, hoi, 8 bat urtekin nola moztu behar izatezien. Ez gelditu. Urtarrileko hilberan, normalen. Urritxaren makila bezala. Bai. Vale. Ez, urritzaren makila hilgoran. Hilgoran, mekatxiz bala. Hankasartu gaur bai. Eta gero material hori euki behar izatezan uretan, da, bueno, prozesu guzti bat zeuken oso kuriosoa, gero azkenen zumitza lortzeko eta zumitza horrekin saski egiteko. Saskik eta hainbat gauza, ez da? Hori izan ziguen, hori noarbekoak izan ziguen, ohitura asko galdu zala, plastikoa etorri zan nian. Plastikoa etorri zan, da leheno arrantzale guztik, eta, bueno, arrantzale, eta bai, bueno, okindegitan, eta bestia, eta dana saskitan nire ematezan, eta adibidez plastikoa etorri zala, eta hor neozioa bukatu zala iaia, ez da? Adibidez, marisko guztia harrapatzeko saski hoiek, erreka, gallegoz... Zestak. Bai, nasa deitzi. Nasak, bai, zestak, nasa. Nasa hoi guztik da, gara baten gaztaina gurraken itezien. Vale. Orduan, gaztainak zeuken erabilera bat, pentsatu behar dugu, basarri kulturan orokorren
gauz batek 10.000 funtzio euki hartzidula da resilientzia, gaur egun hainbeste gustatzen du ekonomia zirkular, de guztiek, aprobetxamiento, azkenen gauz batei funtzio bakarra jartzen balin baiozu, ez da rentablea. Dudi gabe. Jarri behar zaizkio 10.000 funtzio, tornon gaztaina zokoen egurra ikatzaiteko, estrukturak iteko, zumitzak iteko, zumitzak saskik iteko, azala larrua ontzeko, orbela eta azpikiteko ganaduantzako. Basoko txerri, ja. Bai, basoko txerri. Dena erabiltzen zen. Bai, hala da. Eta gero ere bai, oida, zutabe ekiteko tare bai, gaztaino ondo ondila beti oso preziatuak izan dira, ez da? Zutabe egiteko ez? O, zer egiteko, a ber, Bigak egiteko. Pilarrak egiteko? Bigak egiteko. Bigak egiteko, eta bigak egiteuna ez du balio zutabe egiteko? Ez, flexioa diferentea da. Jaso behar dutena. Normalen zutabe egiteko izateza aritza. Are, hola, sendua Hobeto aguantatzen dulako pixua. Eta bigak zeharkakoa daner beste, bueno, hoi kalkulo estrukturas. Da baina bai. Ze adituak zian, Nola ze kontrol zekaen egur eta gu baina matematika gutxigokin. Bai, gu lau gehi lau, eta jakintza tradizionala. Bai. Hoi azken belaunalditan eta pixkanaka galtzen junda, eta... Eta azkenen latatako de baita, latak bigan gainen jartzen dien egur guzti horiek, teia eta bigan azpin jartzen dien hoi dena de baita gaztainak. Gaztaina, oza, tabla horiek jartzen zian. Vale. Ona. Bueno, zeo segeirotako erabiltzen gaztaina ondua? Ostuak eta jasotzen zian zer zetako? Ostuak ganaduan azpitako. Ganaduan azpikiteko, Kirikinoa de baite, morkotxea de baita. Morkotxea zer egitze jok? Morkotxea da arantzadun... Bale, azala alegia, ez da? Pintxatzen hori. Hoi zertako erabiltzen, oiak iteko, ez? Oiak iteko, bai. Baina animalinak, Bale. Ganaduantzako. Ni uste un kastiga utasionan oia, horrea, zea. Vale, onda. Eta, bueno, Pikote, gaztainon duan egoera guantxe, zein dege Euskal Herrian? Piskat, egoera zehaztea zaila da, azkenen dielako, esan dugu bezala da arbola bat oso kastigatua izan dena da faktore asko gatik, hasieran aipatu jo faktorien gatiken, azkeneko iaia 50 bat urtetan, orduan gaur egun, gaztainan egoera zein dan esatea oso zaila da, baina oso txarra. Eta tokian arabera, de bai. Tokian arabera asko aldatzen da, adibidez, Nafarron askoz egoera hobegoa daukea, Gipuzkoan baino Gipuzkoan ez da berdina kostaldean daun egoera edo barrualdea dauna. Azpimarratu nahi dugu, azkenen gukin deun ikerketa eskualde mailan izan da, tolosalde mailan izan da. Ordu gukindako ondoriok edo konklusioiek daude eskualde mailan da, eta gero topatu gea beste errealitate batzukin, beste igual gaztainadi batzuk gure eskualden okerra gongo zianak, kriston egoera honen Euskal Herriko beste tokitan, osea, oso ezberdina da. Eta egoera hobia dakaenak, zergatik dakae hobia? Oendikan jarraitzen du gaztaina jasotzen, gaztaina ondo mantentzen, edo... Normalen da gaitzak min gutxigo indiela. Normalen gaztainadien egoera orokorren definitzen da gaur egun abandonatuta dauden, nola abandonatuta dauden gaztainondo eta gaztainadi guztik, egoera ona guk definitze deu gaitza daukean edo ez, bizik dauden oez, edo ingurun pagoa zizaien edo. Ekonomikoki egoera eskasa da, ez da inor hortaz bizi Euskal Herrian. Bueno, kasun bat hola... Kasun bat biltzen dituna eta saltzen dituna eta hola badabil. Eskene izan deude baita, gure ikerketan eman, ataltxo bat etorkizunei behira. Gaztainak eta gaztain ondoak ze irten bide izan dezake etorkizunean. Eta horre hongea, proiektu ezberdinetan tiraka, adibidez iparralden dago, gizon bat... Beñatitoitz. Eoteana, gaztainan eratorriak sortzen, eraldatu itegu gaztaina bera, eta irina sortzeu... Makarroiak sortzen ditu... Almibarren eba, uste. Nire beste baten ebai kontatu ziren hemen Euskal Herrian, irina itezala, eskurrana. Bai. Hoi zer dago, lehenuo, guandik eta atzeago jundear gea eskurran bila juteko? Gaztaina baino ziurrenik bai. Ziurrenik bai, ez da? Hori ere bai, kontatu ziren beste historia zagokatzen zen, hain bestikazien, baina buruan kakaoete bat izan eta dana nastitut batzutan. Baina ikearri irutizez, txunditu zina, esan zik, hemen heleno ogile itezan eskurrakin. Bani, iguala, letxe, zei jo. Eta arek eman txigun errezeta bate bai, bakordeta zekaela, etzek izan egite zulo, eta zen, jope. Eta, ia,
sasoi hortan horri biliko zian, lehiatzen, ez da? Eskurra eta gaztainare bai, ez da? Gaztaina gozogoa da, orduan, ziurrenik, ahosa baia behintzat errexago konkistatuko ditu be. Eta, karo, gaztaina zian familinak, etxeanak, edo, hola, orduan, hoi gaztaina di bat, edo gaztaina ondo bat, etzukanak ere, zeo zerrekin asetu beharko zuen. Eta? Bai, eta, bueno, berez Euskal Herri mailan jasota daude testimoniok, gerra buelta hortan jendea gaztaina jaten jarraitzen zuen. Ez da esaten askotan oso gaizki ikusita zeolako, baina badaude testimonio jasota. Pixka dago memoria traumatika hortan igual beritu. Bai, pobreana, goseat pasatzearen ondorio zalako, eta gaztainakin gauz askotan hori pasatzea. Oire, guain babarrunakin ikentzun izatet. Baten batei, babarrunak esalditu zekaten. Hori, a ber, gaztiak ez dugu esaten da, erdi esan ni eta 50 urteko jendeak ere ez, baina 60 nahitan lagunak eta babarrunak esan digan. Ni txikitan babarrunak handizkiat, ni jaztia nahi ikusire. Eta pixkat, emateu hori, babarruna zane bai, pobrientzako, egunero mai gainean zeuna, eta ez nahi guaine maiak sopita bat, hobe maiak etzekit beste zerbait. Taloak inde azkenen berdina pasatzea, ez da? Askotan guri ilusioa jeigu festa egunen, edo inauteritan, ez da gino, talo postu batea junda, talo bat eskatzea, baina edadea ikusten bali badazuz hilaran daun jendeana, oso gaztea da. Amona bat etzaizu jungo. Hor basekat beste kontakizun bat horrezan, jone bai beste gizun bat eta jode, talua irui arrana gauza hona, eta txistornan eta zetizan. Guk txokolatean nahi genuen. Eta gu gute ginean, ondogo baserrian bat diru gehiago zekangu baino, eta gu gute ginean area, txokolatean bila. Iru gehiarra jazpetuta genden. Bueno, lagunak, hemen txaigea. Nati jasake harragatea zaizkizu, oso ondo. Beitu, oie jarri behar ditut hemen kurruskari bezala iten. Gero honekin hasteko. Bueno, bota honea, xe. Eta bitartean ingo deuna da, Mirabaiez gozotegira jungo gea. Eta bertan zerbait goxo-goxoa prestatuko dugu, seguru. Eta bueltan etorriko gea krepakin, bete eta goxatzea. Oantxa. Kaixo Joseba, Marga naiz, Iruñatik, txantrea auzo famatotik hitz egiten dugu, eta gaur aurkeztuko dizuegu Mirabaiez gozotegia. Gozotegi honen historia azten da, Santiago bere gurasoekin joan zenean Frantziara. Han hasi zen gozotegi eskola batetan. Eta aldi berean hasi zen lanean gozotegi lantegi batetan. Han egon ziren 13 urte eta orduan ikasi zuen guztia ona ekarri zuen. Eta bere emaztearekin erabaki zuten bere negozio propioa jartzea. Izan zen lehenengo gozotegia hasi zena erabiltzen gurina elementu printzipala bezala, hojaldriak eta egiteko. Eta hori izan zen, haie jubilatu arte. Bere seme-alabek, bai Arantxa, bai Miguelek, hasi ziren Miguel lantegian, 15 urtekin hasi zen, eta gero Arantxa hasi zen gozotegian eta pizkat administrazio arduradun bezala 20 urtekin. Orduan orain gaur egun daramate Arantxa eta Miguel negozioa. Txikitatik egia da oso lotuak egon dira obradorearekin eta bere gurasoen lanarekin. Zaie kontatzen dute, egubirretako erroskoak prestatzerakoan, zeuden kasak prestatzen 13 urtekin, baina horretaz aparte, olako ikaragarrizko laban batekin frutak mosten. Eta, karo, hori gaur egun ezinezkoa da. 13 urtekin ustea ume bati ez, baina bai, hola ziren gauzak eta denek lagundu izan dugunean olako gauzak egin izan ditugu. Eta hori bai, beti oso lotuak egon dira. Hemen eskintzen da denetarik. Oso importanta da kontutan hartzea dena artisaua dela. Badituzte bonboiak, txokolateak, badituzte hojaldre ikaragarriak, gozuak oso onak dira, kruasanak, betiko kruasanak klasikoa dena, beti komentatzen dute klasikoa dena, beti arrakasta handia izango dula pa siempre, bai? Baina gero, adibidez, badago berrikuntza bat eta arrakasta handia esaten ari dena gero eta gehiago. Direla kuboak, atorrian New Yorken dago, baina, hasi zen ikusten, pixka bat ikertzen, eta hori da, igual bitxiena gaur egun. Eta gero badago beste atal veganoa dena, Miguel berez vegetarianoa da, eta azkenean egin zuen ale bat veganoa dena ikaragarrizko arrakasta dukana, porque gainera balio du ere, bai arroltza, bai laktosaren intolerantzia dituzten entzat. Orduan ikusiko dugu nola egiten diren kubo karratu horiek, hain bitxiak direnak, eta goazen obradorera. Hemen gaude Miguelekin obradorean. Kaixo. Eta, momentu honetan, prestatuko dizkigu kubo batzuk. 2 oreozkoak, 2 gazta eta 2 kinder.
eta hoietako bat veganoa da. Lehenik eta behin, beteko ditu betegarri desberdinekin. Masa berez da croissanteko masa, baino jaldratua. Ez da hojaldrea berez, baino, bueno, antzeko zerbait. Eta nola prozesu oso luzea da, hemen baditugu ja prestatuak ereduak. Karratuak, New York rollak dute teknikoki izena, baina guretzat karratuak. Arrakasta ikaragarria dute hasieratik, hasi zirenetik egiten, gero eta gehiago esan behar da, eta orain adibidez asteburutan kalkulatzen da 200 inguru saltzen dituztela. Orduan, momentu honetan, hori, da oso top. Veganoak direna dira lotus, pistatxo eta oreo. Betegarriak ja jarri ditugu, orduan hurrengo pausoak izango dira, txokolatekin bustitzea eta bere topinak jartzea. Osoetaz aparte, komentatzea amaorearekin egiten duten ogia beraiek ere dutela hemen. Eta ere, badaukate kafetegia, etengabe daudela berritzen teknikak eta zaporeak eta guzti kafearen inguru. Inporta zaien gauza ere da. Horregatik dituzte bezero finkoak, esan dezakegu. Hemen geratzen gara, Miguel, Arantxa eta ni, gure New York rollak probatzen. Probatu nahi badituzue, Mirabaiez gozotegira etorri eta probatuko dituzue. Eskerrik asko! Agur! Aupa Marga, eta aupa Miguel, eta aupa New York Roll hori. Ai, ama, ze gauza jarra, Gauza berriak etortzen ari haile guztitatik, eta gauza goxuak eta balekoak. Beitu hemen, ni autostaltzeten nien hau pixka trampea da. Lanian sopletekin ite dugu, baina etxian, beitu, Hola itezu. Eta pinportak azala jun iten dira, ikusten zue, Lanian ezin olakoik, Bale, baina txian bali jo, gu lanian sopladoriak indite dut, alkizton ondo gehatzea. Ingo deuna da, guain, intxaurra hauek daudena ja, kurruskari, hemendikan, haintzane, inbehar dituzu bilatu, bota dituten lau hiltze horiek, 2 limoi horiek, eta behin, oikentzen zunean, intxaurra botako dituzu, eta nastu ingozu bertan, bale? Hoi ateatzeko, ez dakit hemen pintza txiki bakaten, o igual bestela sardeskatxo bat emango izuz, bale? Hau zure kontu. Eta kaitz, iri ez negaina arrotzen jarriko dit, bale? Gauza gutxe geneukan lanik gabe, eta ez negaina arrotuko kaitzek eta krepai ondo jungo zaio, bale? Inberdek enadek hemen behituzak, ez negaina dakau, eta inberdek arrotu, azukretana botako jok. Eta maztu batzen baek ez teka arrotzen. Oidek, aizia sartu berdiok barruan, bale? Ikusten nola burbulia nola iten dian? Hori inberdiok, eta hau, behitu, nik ustetan ez, baino, txak, horrekin, gozo ibiliko gaitu. Bueno, eta hori indakau, eta nik krepakiten hasiko naiz. Bueno, eta bikote, balda o egitaz moikan gaztainan kultura berreskuratzeko edo zerbait gola berezi egiteko? Saiakerak badaude, bai. Piskat, lehen esan deunan arira, saiatu gehala Tolosalden lan da lan aiten, baina Tolosaldetik kanpo ateagea Euskal Herri mailan dauden egitasmo diferentek zehazteko. Lehen esan deun bezala Orozkoa jun ginen, baina gero adibidez Tolosalde mailan guk ez dugu ezautzen inungo egitasmoik gaztain ondoa berreskuratzeko, baina Euskal Herri mailan bai daula batzuk. Lehen esan deuna iparralden, bainatito ditzen eskutik. Eta bai kolektibok eta bai individuala. Bai, hoi da, daude proiektu oso ezberdinak, gaztain ondoan bueltan, baina bakoitzak bere izaera propioakin. Zer bilatzen du, ze izaerakin, no? Ez igual bakoitzak beak behar duna, o bere galera, o zeun zen behar duen. Batzuk die pixka kulturalago, beste batzuk arbolan zentratzen die, eta gero beste batzuk daude fruituan zentratzen dina gehiago, produktu ekonomiko edo komertzial bat sortzeko, ez da? Eta hor daukan, aberastasuna baita gaztain ondoak, no? Azkenen, ertz askotatik ikutu daiteke, bai fruitua, bai, egurra, bai... Osa, amaika gauza. Amaika gauza, bai, eta dena... Eta gero asko harritu zaigun gauza bat izan da adibidez, proiektuk oso anitzak diela, zeinek antolatzen ditun aldetik, esan nahi du. Batzuk die, igual herri mailan antolatu dien gazte batzuk, beste bat pertsona heldu batzuk, gero beste batzuk adin tarte ezberdinetako talde, jo que se, oso hau, orduan oso, esango genuke gaztaina oso, gaztainak oso jende anitza lotzeko aukera sortzen dula, ikusteko aukera auki deula. Bai, gaina guk hautatu genitun, 5 kasu, hola, ze gehiago badaude, gehiago identifikatu batzuk aukeratu behar izan genitun, orduan. Eta gero kontatu geha, a posteriori,
da hola zehoze, bueno, bost kasu horietan, komunitate batek sortu duen proiektu bat dala, edo gerora proiektua sortu ondoren komunitate bastante indartsu bat sortu duela, eta hoi oso... Beraz, garret, ez du, venga, badao xarma pixka, eta badao jendia gukin batean nahi duna hemen ibili, eta ondo. Eta, baina zuek nun ikusten dezue berra ondilena, o nun ikusten zin ikusten dituzue bideratuenak, o nun inbiarra indar gehiena? Lanketa kulturala. Lanketa kulturala. Ikiarri, askotan iten duguk... Lanketa kulturala zen ezuen, landatu inbiar dalak? Ez, kulturala ulertuz, gaur egun kultura ulertzen. Ni kultura nola leheno esplikatu jake kultiboti datorren. Ez, kasu hontan kultura lotuta pixkat gaztainondoak sortzen duen momentu espezial folkloriko horrekin lotuta pixkat, ez da, pues, gau beltza edo, bueno, gau beltza... Bai, gau beltza kalabazentzako itean bezala, baseo zola berezi jain gaztainantzako? Gaztain jatek iten die momentun, eta beste ospakizun gaztain jate batzuk iten die gure zonan de baita. Karo, esan behar da, leheno igual gaztaina funtzio zehatz bat zula, gaur egun jaz dauka. Gaur egun, bueno, ez dauka edo ez daka leheno zeukan indarri gutxinez, orduan, gaztaina erabiltze deu, gure festatako gehigarri bezala, eta modu oso zehatz baten kontsumituta, oizuakin, askotan umek, edo ez dakit gehiago, igual folklore bihurtuan zehoze bezala, ezta? Eta horri de buelta baten batean ikustet oso nuragarri izango zala, gaztaina alde batetik gure egunerokotasunen txertatzeko, ikusi zeu, irina indaiteke eta beste 11.000 gauza indaitezke. Aurreko baten probatu genuen, azeitunak bezala, gaztainak. Azeitunak alineatzen dien bezala, belar eta gauz diferentek bezala, gaztainak. Buko etxean bakizu nola jatitugun, pregiuta. Gaztainak? Pila guztaz eskigu, baina bolilloa jartzen dugu, men kazuela txogatia nola. Bolilloa ondo, Gutxi balin bazkazu txiki jan, bestela ondit jan. Garrantzitsua da, olio desente jartzia, zulua itia ez lertzeko, eta pregitu hor barruan. Atea, gatza desente gota, kristona, gelditzen dira, bai. Eta gero lehitzan lagun batek egosita jateitu beti, ohitura ez dakit, egositate asko jaten dira. Eta zenean, burruntzin egosita, baina gero zenbat errezeta doden itiare bai behaiekin, ez da? Bai, ikiarri. Eta gero azkenen, irina bezalako gauzak sortzuk aukera ematen bari badu, gaur egun gero eta jende... Gero betu irinetik ja mila gauza, ja, ez da? Intolerantzia dauzken jendea, eta zeliakok, da hori denantzako de bide bat sortzen du hor, oso aberasgarria izan datekena. Eta gaina benetan propietate ona da askala eta benetako elikagai egon badala, ez da? Eta da gertukoa, esandakoa, gauza askotako erabil daitekeena, eta, zergatik ez aprobetxatu. Eta zuek, ze lan gehiago inbere zuen, nundik noe biliko zate guain gaztainakin da bestia eta zuaitzekin o historia be guztiekin. Bera ona. Zukal Herrianea etorri zate, urratz honena eman dezue. Pixka saiatuko geha, beka honek utzi ditun, edo irutze zaigun utzi ditun adarretatik pixka jarraitzen gure kaxa, edo beste bide batzutatik. Eta jarraitzen behintzat, gaztain ondoan, pixka gure pasioa da. Aintzanek askotan esate urtebete eta gero pixkat nazkatuta bokatu dela gaztain ondoataz. Nien eiz nazkatu bandiken. Orduan pixka jarraitu. Eta nundi datorri esan hori, menuda kastaina te has pilla. Hori zeo zedimpiko hori, hori aztertu aldezue. Ez teo aztertu. Gehiago gehatu geha, besarak da ikutu iteunen, euskera zoktala saiatu geha, Tolosaldea baita oso ingurune euskalduna da, eta hortik teaka, baina izango zan oso kuriosoa bilantzia, Pentsatu genuen, Asko erabiltzea, ez da? Ez tezu helen nabiziko aldi zentzun, ez da? Eta behin baino gehiotan planteatu deun izan da, holako esaldi gaztereaz badaude, hola esaldi batzu, hola esaten dienak. Eta esan, hoiek aztertzea den igual interesgarri izango litzeke. Gutxiak hori, a ber. Ondo arrotuta dago. Azkenengo golpi ama bertzagonei, behitu, aizia sartu horrela. Teki. Ez ni arrotzen nahi naiz, lasai, Vale. Beitu, urra emango jo horrela. Venga, Jose, azken txampa, esprina, bauaz. Iritsi de almugara, venga, listo. Jarriko jo gola pixkat. Pixka zikindu nahiz, no? Hortako gazte dugu mantala, lasai. Hemen jarriko deuna da, esne gaina goreak kada bat gainian. Vale. Guain, menta ostotxo bat.
A ber, hemen bat polita txikila errapatzeten. Itxura erra, Txikitxo gustatzen izkitola, puntxak euki behar ditu. A ber, errapatzeten bat. Hemen txe. Txak. Eta ingo deuna da, limoi pixka botako jore bai. Bixigarri jaukitzeko. Eta hain deu, gure krepa, kastainana. Bakazu zuen liburuan jartzea baina errezeta bate bai, Errezeta jarri berkoitugu. Bueno, lagunak, azteko eta behin, hemen gelditzea gu krep gehiago egiten da gaur egun ikusten, zeatik hautan ontzako gutxi ez da. Bueno, mila esker, jarraitu hor egurrian, eta, gaztaino ondo gehiago guztitu mendik aurrea, eta bertako gaztaina bai. Ados? Barreia. Eskerrik asko, Eskerrik asko zuei. Agur.